irazita, zean, seguran, lehenengo aldian parte hartzena, o? Ez, aurreko urtean hasi nintzen mendikarreatan, da baita karrera honetan hasita, barrin zerbait antolatzen zuela, eta horrekatik hasi nintzen lehenengo mendikarren non aurreko urtean, bendin horrekatik pikatzuten pixka karrerak proba berri horik itxeko gori, eta ez nuen espero, eta herrin irabazi, netzako berezi ez, herrin bertan iraztea eta... Netzako oso espeziala gaina, eta baina dut zabaldu nuen, da... Bentzako dedikauta, herrin irabazi, bai dedikau, netzako sogun politxe. Hoidek. Karreria behazten muz? Ondo, gogorra. Hasiera partea gorri gehiago da, baina jendek ez espero da, bigarrengo zatian aldapa asko dau eta gorra egin da buken. Baina azkeneko zatia zati tekniko bat sartu du, eta bai politia gogeatzen da karrera, baina bigarrengo zatia bastante gorra. Segun ez gehienen aurreti, ala? Bai, hiru jungea, gaizka beste getariko bat bigarren egin duena eta ni, eta aldapa goren ipizka eta aurretzen nintzen, aldapa getariko aurrera juten zen, da berdinan gaizka aurrera, eta hiru jungea, eta azkeneko aldapa ni aurrera naiz, da bukaera bigarren egin duena gertu dut zen, baina indarrak atea ditut, eta azkenean irabazen dut.